Ikasle maiteak, goazen seigarren gaiko kausa eta ondorioak aztertzera, langileen mugimendua eta nazionalismoa Euskal Herrian. Eta gai honetan aztertu behar dugun atala izango da Euskal pluralismoa errestaurazio garaia. Goazen ba. Euskal Herrian, zeuden gizarte eta politika ikuspegi anitzak garai honetan. Eta ikusiko ditugu, orain azalduko dizkizuet, ikuspuntu ezberdin hauek. Alde batetik aipatu behar ditugu foruzaleak. Gogoratu, 19. mendean, gerra karlistak egon zirela, eta foruen defentsa karlistek defendatu zutela, bai? Bi gerra karlista Euskal Herrian, 3 Espainian, eta azkenengo gerra karlistan, 1876. urtean, karlistek gerra galdu ostean, foruak indargabetu egin ziren. Naiz eta 2 urte beranduago kontzertu ekonomikoa ezarri. Orduan, hemendik aurrera, foruzale hauek bilduko dira komunion tradizionalista alderdian eta autonomia aldarriak eramango dituzte aurrera, bai, foruen defentsa horrekin. Eta, nazionalismoa ere sortuko da hemendik, 1885. urtean, Sabino Aranak EAJ-PNV sortuko duelarik. Eta hemen, lege zarra, jangoikoa eta lege zarra izango da beraien leloa, bai, foruen defentsa eta kristautasuna izango direlarik bere bi ardatz nagusiak. Ezberdintasuna karlistekin izango litzateke, bat izango da nazionalismo espainiarra eta beste nazionalismo euskalduna, hanman komunean izango dute erlijioa, bai, baina hemen foruzalek ere monarkia baten defentsa egingo dute. Gogoratu, nola, 19. mendearen bukaeran industrializazioa garatuko den Euskal Herrian, batez ere Bizkaian. Eta honek ekarriko du langile mugimendua sortzea. Eta langile klase berri bat sortuko da, zeinek langileen eskubideak defendatuko dituen. Hau borrokatuko dute alderdi politikoetatik, adibidez PSOE, eta baita ere sindikatuen bitartez, bai? UGT sortuko da, eta baita ere CNT anarkista. Eta, azkenik ikusiko dugu, ere daudela kristau sindikalistak. Hau izango da, EAJ-PNV-ek sortuko duen sindikatua, ELA sindikatua, zertarako, pixka bat aurre egiteko ezkerreko ideologietatik sortu diren sindikatuei, bai? Apurtzeko pizkatxo bat Euskal Herrian UGT-ek zeukan hegemonia horrekin. Eta Euskal nazionalismoak, Euskal kultura, hizkuntza eta balio tradizional horiek defendatzea bilatuko du. Goazen orain ondorioekin. Orduan, aipatu berri dugun industrializazioak azkenean aldaketa sakonak ekarri zituen gizartean, ez? Eta gizarte hori banatuta zegoen alde batetik burgesia baten eta langile klasearen artean. Eta hauen arteko ezberdintasunak areagotzen joan egin ziren, eta horren isla izan ziren hiriak, non langileen auzoak sortuko ziren fabriken ondoan, eta eta burgesek beraien auzo propioak izango zituzten. Gero beste alde batetik, aipatu behar da nola langile klaseak borrokatuko duen langileen eskubideen alde, eta era honetan greben bitartez lortuko duten langileen eskubideak nabarmen hobetzea. Hemen jartzen dizkizuet bertan zeuden sindikatuak, ELA, UGT, CNT izango zirela, borrokatu zutenak baldintza horiek hobetzeko. Lan baldintza horiek hobetzeko. Beste alde batetik, Euskal nazionalismoa ere indartu egin zen, eta autonomia, euskal kultura eta hizkuntza eskubideak defendatuko zituen. Baita ere, egingo zuen Espainiako zentralismoaren aurkako defentsa, eta hasiera batean autonomia eta aurrerago independentziaren alde borrokatuko zuen. Defendatu zuen baita ere euskara, esan dizudan bezala, euskal kultura eta tradizioak, eta honek azken finean sortu zuen euskal kultura babesteko kontzientzia kolektibo bat. Hemen jarri dizuet ere Eibarko plaza, 1931ko apirilaren 14an errepublika aldarrikatu zenean, zergatik, 31tik aurrera eta ja errepublikan, berrezarkuntza garaian ezarritako oinarri sendo horiek, nabariagoak izango zirelako.